Gabon, asteartea da eta tamalez, COVID-19 berriro dugu protagonista. Euskal Autonomia Erkidegoan badelako albisterik. Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak atzera bota egin du COVID ziurtagiria 2 astez luzatzeko Eusko Jaurlaritzak egindako eskaera bai eta eremu gehiagotara eratzeko eskaera ere. Gotzone Sagardui osasun sailburuak agerpena egin zuen ostiraleko labiren bileraren ostean eta hauek izango dira 2 astez mantenduko diren neurri nagusiak. Beranduen, ordu batetan itxiko dira merkataritza, gizarte eta kultura jarduera guztiak. Lurralde historikoak baino eremu txikiagoko garraio publikoi abiatzeko azken ordu hau ezarriko zaie, gaurko ordu biak. 160ko edukiera muga ezartzen da mota guztietako establezimentu eta barrualdeko esparruetan. Gizarte, kultura edo kirol ekitaldietarako esparruetan gehienez ere 600 pertsona bildu ahal izango dira barrualdean eta 800 kanporaldean. Debekatu egiten da zutik konsumitzea eta mahai bakoitzeko edo mahai multzo bakoitzeko bezero taldeak gehienez ere 10 lagunera mugatzen dira. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak ordea atzera bota du COVID ziurtagiriaren indarraldia beste 2 astez luzatzeko eta eremu gehiagotara zabaltzeko Eusko Jaurlaritzak egindako eskaera. Auzitegiaren arabera, Jaurlaritzak ez du behar bezala justifikatu kutsatzeak saiesteko pasaporteak duen eraginkortasuna. Horren ondorioz, Euskal Autonomia Erkidegoan COVID ziurtagiriaren derrigortasuna bertan behera gelditu da, eta dagoeneko ez da erakutsi beharko ostalaritza establezimenduetara edo ekitaldietara sartu ahal izateko. Era berean, ostalariek eta ekitaldien antolatzaileek ez dute eskatu beharko. Nafarroan bestalde, COVID ziurtagiria aurkezteko derrigortasunari eutsi dio Maria Txibiteren gobernuak. Ipar Euskal Herrian aurreko astetik indarrean da txertaketa ziurtagiria. Bestetik, Mirentzin gidariak Euskal presoen zenidak kartzeletara eramaten zituen gidari taldeak bukatutzat eman du bere bidea. Mirentzin jarraian minutu batean. Hotza maigabe bat, baino latzago, ta urteak egun baino gehiago, 574 ohehut, samina zabaltzan. Batzuen ustez ordaintzan, dagokien zigorra, maite dutenentzat berriz askatasuna izea, baina hori nork ulertarazi, etxean zai bakarrik denari, 574 taupada gehiago gure bihotzia. Eta horren arira, azken egunetako albistei izo bada beste berri onik erabat azkeda Gorka Fraile Euskal presoa. Baldintzapean zegoen eta bart utzi dute erabat azke preso Durangarra etxeratek jakinarazi egin duenez, 24 urteko espetxe zigorra bete egin du osorik. 2008ko apiriletik zegoen baldintzapean azke eta aurretik 3. graduan eduki zuten 2008 garren hasieratik Iruñeko kartzelari lotuta. Preso eria zen. Bestaletik ekonomia arloan, lan erreforma da guztien ahotan dagoen gaia, EAJak, erreformaren aurka egindako martzen oihartzunpean hartu ditu gehiengo sindikalak Kela, Lab eta SK Sabinetzean eta oso mezu argia igorri die sindikatuei Euskal lan harremanen esparrua babesteko konpromisoari eusten dio eta lan hitzarmenen lehentasunak ez baldin badira aldatzen haren aurka boskatuko duela. Gurean gaur magazinean Iker Casanova koalizioko legebiltzarkidea izan da, gonbidatu nagusi gisa eta halaxe aritu da. Politikoki logikoa dela EAJaren jarrera. Beste gauza da jarrera horri eusteko gaitasuna eta borondatea edukiko duten
Esaten dut logikoa dela, Euskaldun bezala lan erreformaren inguruan gertatu dena eskandalo badelako. Gure herriaren ahots demokratiko guztiak alboratu egin direlako eta gurean sekulako eragina izango duen lege edo legedi laboral berria ezarriko dela herrienen borondate politiko, sindikala eta sozialaren gainetik eta aintzat hartu gabe. Beraz, logikoa da, Euskal markoa propiotzat hartzen duen alderdi batentzat, hau onartezina izatea eta benetan iraingarria izatea. Gero ikusiko dugu, EAJ normalean oso ohituta dago, azken uneko aldaketatxoak egiteko eta berposizionatzeko eta horren truke beste zerbait lortzeko edo lortzen duelaren irudia emoteko. Igandean 2 urte beteko dira Zaldibarko hondamendia gertatu zenetik, hain justu, zabortegia zergatik erori zen argitu dute Espainiako gobernuko CEDEX esperimentu zentroko peritu txostenean. Txostenak agerian utzi ditu kudeaketan egindako akatzak eta kontrolik eza. Igande honetan 2 urte beteko dira Zaldibarko zabortegia amildu eta Joaquin Beltran eta Alberto Sololuze lurpean gelditu zirenetik. Zaldibar Argituz plataformako Janire Lazkanorekin izan gara eta oso egun gogortza ditu lehenengo egun, aste eta hilabeteak. Otzikaria emoten daben gertakari bat izan zen. Oso egun ilunak, aste ilunak eta hilabete ilunak bezala gogoratzen ditut. Hasieran arduradun politikoen ikusteot zeukan garrantzi eta poliki ikusi izan benetako desastre ekologiko bat eta humano bat gertatu zela hor. Bada 2 urte betetzera doa zela CEDEX Espainiako gobernuko herrilanetako ministerioaren esperimentazio zentroak epaiaren aginduz egindako peritu txostenak agerian utzi du Berte Rezakleinek kudeatu zuen zabortegiaren ibilbide osoan izan zirela akatsak. Baina baita arduratzen gaitu publikoki, kontrol publiko falta, eta hori txosten horretan agerikoa izan da. Testu inguru honetan gaineratu du Berte Recycling enpresa pribatu bada, eta argi dagoen bezala interes pribatuak defenditzen ditu. Eta harrigarria egin zaiela hasiera batean enpresak adierazi zuela justiziarekin kolaboratzeko eta elkar laguntzeko prestutasun osoa zuela. Eta orain hilabete eskaz Durangoko auzitegian deklaratu zenean, ez deklaratzeko eskubidera hobatu izana, ez? Jaurlaritzak izan duen erantzukizuneza ere salatu du plataformak. Eta gero salatu nahi duguna da, erantzukizunak argitzeko daken baliabideak erabili ez izana. Horre Eusko Jaurlaritzan eskatu zen ikerketa batzorde bat martxan jartzeko, eta esan zeben ez dela momentua, ez? Bilaketa lanak eta erreskate taldiak lanian zebizelako eta martxan zebilako. Ildo horretan Zaldibar Argituz plataformak Zaldibarko auzia argitzeko bidean jakin nahi du Jaurlaritzak noiz duen asmoa ikerketa batzorde hori abian jartzeko. Gauzak horrela 2. urteurren honetan ermuan batzeko deia egin dute Alberto eta Joaquin gogoratzeko, gertatutakoa ahazturan ez erortzeko eta egia eta justiziarako bidean erantzukizunak eskatzen jarraitzeko. Duko ditu 2027 arte uholdeak izateko arriskua duten eremuetan bizi diren biztanleak 40% murriztu asmoz eta uholde horien ondoriozko kalte ekonomiko potentzialak 38an murriztea helburu. Jarraian xehetazun gehiago. Azken hilabeteotan Euskal Herriko ibai askok gainezka egin dute euriten eraginez eta hainbat bide izan dira urak hartuak. Uholdeek korapilo asko sortu dituzte hainbat herri kaltetuz. Kontuan hartzekoa da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan gaur egun 250.000 pertsona bizi direla uholdeak izateko arriskua duten eremuetan. Azken 6 urteetan uraren Euskal Agentziak 18% murriztu du uholde arriskuaren eraginpean dagoen populazioa eta lotutako kalte ekonomiko potentzialen 16%. Bada datozen 6 urteetan 101 milioi euro inbertituko ditu uholdeak izateko arriskua duten eremuetan bizi diren biztanleak 40% murriztu asmoz eta uholde horien ondoriozko kalte ekonomiko potentzialak 138 murriztea helburu. Orotara 40 proiektu izango dira.
100 milioi euroak Euskadiko Erkidego Autonomoko mapak hor jartzen baldin baditugu, obra asko direla ibai askotan, eta guzti honekin lortuko genula hori resilientzia hori hobetzea eta gure ibaiak nolabait babestea eta hor inguruan bizi diren pertsonak eta aktibitate ekonomikoa baita ere babestea. Arantxa Tapia ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuak adierazi du aurtengo inbertsioi dagokienez 20 milioi euro martxan jarriko direla 3 lurraldeetan, 13 proiekturekin abiatuz. Ia 6 milioi dira gutxi gora bera Gasteizen o Araban, esango genuke, Bizkaiara jote baldin magea 9 eta pixka bat gehiago, eta Gipuzkoan 3 eta ia 7. Sailburuak nabarmendu du beharrezkoa dela uholdei aurrea hartzea, jarduerak planifikatzerakoan arrisku naturala kontuan hartuko dituen lurralde antolamendurako eta lurzoru erabilerako politika baten bidez. Kiroletan, eztabaida sortu egin du Rafa Nadal tenislariak 21. Grand Slam txapelketa irabazi ostekoak komunikabide ugarik, marka hori lortzen duen lehena izan dela aipatu dute egunotan, baina badira 3 emakume titulu gehiagorekin, Margaret Court, Serena Williams eta Steffi Graf. Sekulakoa lortu du Rafa Nadal Mallorcako tenislariak. 21 Grand Slam txapelketa irabazten dituen lehenengo gizonezko tenislaria bilakatu zen igandean, Daniil Medvedev Errusiarra irabazita 5 ordu terdiko lehia gogorrean. Ordura arte Novak Djokovic eta Roger Federer izarrekin berdinduta zegoen, baina bere 3. Australiako irekia irabazita berdinketa hautsi eta askok historiako tenislari onenaren etiketa jarri diote egunotan. Aldiz, kirola azarago, komunikabideek gaiari eman dioten tratamenduak ere sortu du zer esana igandetik ona. Izan ere, hainbat mediok historian lehen aldia dela nabarmendu dute tenislari batek 21 Grand Slam irabazi dituena, eta horrek soilik gizonezkoen tenisari dagokio. Nadal baino lehen, Margaret Court, Steffi Graf eta Serena Williamsek gailendu baitute marka hori. Hain zuzen, Court da titulu gehien lortu duena, 60 eta 70 hamarkadetan 24 eskuratuta. Urrengoa oraindik aktiboan dagoen Serena Williams da 23rekin, eta zerrendako 3. Steffi Graf 22rekin. Eztabaida ezina da Mallorcako tenislariaren arrakasta eta bere lehiakide guztien gainetik urte luzez egoteko ahalmena. Are, jokatzeko eragatik ere historiako onenen artean kokatzea zilegi da, onena ez bada. Aldiz, soilik zenbakiei erreparatuta historiako onena dela baieztatzeak badu askoren ustez, emakumeen meritua estaltzetik. Albistegiarekin amaitzeko kultur arlora salto eginez, Albertina Karri zinemagile eta ekintzaile argentinarrari emango dio Zinegoak Festivalak Kohoresko saria otsailaren 28an Bilboko Arriaga Antzokian egingo duten inaugurazio ekitaldian. Hortze duzue bideoa eta bueltan elkarrizketa izango dugu gurean orain arte. Zinegoak Bilboko LGTBI zinema eta arte eszenikoen jaialdiak iragarri du bere aurtengo ohorezko saria. Albertina Karri zinegile eta aktivista argentinarrak jasoko du jaialdiaren sari nagusia, eta egilearen zinema zikloa emango du egitarauaren baitan. Azaldu dutenez, haren lana etengabeko esplorazio bat da, begirada hegemonikotik kanpo geratzen den guztiari ikusgaitasuna emateko. Eta hain zuzen horregatik komentuko du Bilboko jaialdiak bere 19. edizioan. Otsailaren 28an ospatuko den inaugurazio galan izango da sari ematea, Bilboko Arriaga Antzokian. Halaber, otsailaren 27an inaugurazio ekitaldiaren bezperan, Las Hijas del Fuego filma proiektatuko dute BBK aretoan. Karrik, ibilbide luzea egina du zinema zuzendari, gidoilari, ekoizle eta aktivista feminista gisa. Lehenengo urteetan zinema ikasketak bukatu eta berehala, hainbat film labur ondu zituen. Excursiones, Aurora, Historias de Argentina en vivo eta Barbie también puede estar triste 2001an, Fama 2003an, De Vuelta 2004an eta Restos 2010an. Besteak beste. Baina horien aurretikoa da egilearen lehen lan luzea, 2000 urtekoa hain zuzen.
No quiero volver a casa izan zen ura, Rotterdam, Londres edo Bienako jaialdietan aukeratutakoa. Bere gurasoen bila egindako bidaiak, 1967ko diktadura militarrak baitu eta desagerrazitakoak, eragina izan zuen bere hurrengo lanetan, baina sexualitatea jorratzen duten bere lanek eraman dute zinegoakera. Géminis, La rabia eta Las hijas del fuego lanetan jorratu du gaia besteak beste. Patroi eta jarrera normatiboen aurrean, askatasuna eta autonomia aldarrikatuz. ¿Pensaste peli nueva? Sí. Porno. Hamaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera hamaikari. Aukeran, hamaika. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun. Bat izan, Hamaika egin. Hamaika Fundazioaren babesle egin nahi duzu? Sartu hamaika.eus bat izan hamaika egin orrialdera eta osatu formularioa. Oso erraza da. Zein ekarpen egin nahi duzun aukeratu ondoren, eskatzen diren datu pertsonalak jarri eta baldintza legalak onartu besterik ez duzu egin behar. Hamaika Telebistako informazioa jaso nahi izan ezkero, onartzen dut Hamaika Telebistako informazio komertziala jasotzea ere klikatu eta bidali. Telebista ezberdin bat egitea posible delako. Bat izan, hamaika egin. Kaixo, ongi etorri Hamaika Telebistako txukuntzenen saiora edo txukuntzaileen txokora. Txukuntzanetzako ardatza den eta niretzako ardatza den minimalismoaz edo minimalismoaren filosofiaz hitz egin nahi dizuet. Ni Maitane Ormazabal Arzabal naiz, antolatzaile profesionala eta hementxe izango nanzue astero antolaketa eta ordenaren inguruko irizpide, adibide eta gako ezberdinak emateko. Txukun bizi, ondo bizi eta lasai bizi. Bi urte daramatza pandemiak gora eta bera, eta nahita ez, albistegian esan dugun moduen COVID-19ak protagonista izaten jarraitzen du. Horrekin batera neurriak eretan gabe ari dira aldatzen, eta horrek, guzti horrek, sektore askori egin dio mina izan ere. Gaurkoan gurekin dugu pantaiaren bestalboan ere Txema Karbajo ostalaria eta Bizkaiko Tabernariak plataformako kidea. Gabon, Txema? Gabon. Zuena izan da argita garbi sektore kaltetuenetariko bat esango dugu, ezta? Bai, bueno, eta horrez aparte, eman euskun
lehendakaren izan eben gauze guztiegaz, ia errudunek, ez? Eta, bueno, urte bi pasatu dire eta holan jarraitzen dugu. Kaltetuenak, zigortuenak eta ia seinalatuenak. Baina, zema, zer gertatu da, zergatik zuk esan bezala jarri da fokua ben eta berriro ostalaritzan, batzuetan neurriek tabernai bakarrik eragin izan diet, edo? Bueno, batzuetan, nik uste dute urte bi hauetan, bakarrik tabernarientzat izan dire kalteak, ez? Ze ikusi dugu garraio publikan ez dira neurriek hartu, metroan bez, futbolean, saskibaloian, kirole jente asko mugitzen duen kirol guztietan ez dira neurriak hartu. Bakarrik gure kontra, eta bueno, ez dakit horren atzean zeo zer gehiago dagoen, espero dugu ezetz, baina ez da normala. Ze azkenean izan gara zigortuenak, baina ez bakarrik estatu osoan zehar guk izan gara zigortuenak eta hemen datuak txarrenak izan dira. Osea, argite garbi geratu inda 2 urte pasatak egindako guztia ez du ezertarako balio. Ze, gainera ematen dugu berrio gauzela txarto, orduan, gertatzen dena da, haiek ez dauketela, gugaz adibidez ez dutela inoiz hitz egin. Gugaz neurriak zehaztatzeko, edo ez da inoiz gurekin, ez digute inoiz aukerarik emon gurekin adosteko zeo zer, ez? Guk argi geneukan, sarratu behar genuen, sarratzen den genuen. Gero laguntzak ez dira heldu, baina horrez aparte, hori bazen soluzioa, baina nabaritu inda ez dela soluzioa. Jarraitzen dugu 2 urte ostean, berriro, berdin. Bai, hori da beste galdera bat, ez da nolakoa izan da Eusko Jaurlaritzarekin izan duzuen harremana? Bueno, eskasa edo iaia apenas eseskoa. Lehenengo diru laguntza bota zutenean ziren 30,4 milioi euro. Zer gertatu zen? Batzuk gauza batzuengatik, beste batzuengatik, azkenan bakarri banatu ziren 19 milioi. Hor geratu ziren beste 11 milioi. Ez? Han geratu dira, ez dute berrio banatu. Eta 2 urte barru, batez be, deitzen dena ozio nocturno, horiek bai dauzela txarto, ez da beze laguntza gehiago hartu. Eta 2 urte pasatu dira lan egin barik. Eta nork aguantatzen dugu urte bi lan egin barik. Orduan, gugaz harremanetan ez dira inoz jarri, egon gara 3 delo biderrez hango parlamentuko komisioetan entzun gaituzte, baina han geratu dira gauzak. Gaurkoan jakin berri izan dugu, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak atzera bota egin duela, COVID ziurtagiria 2 astez luzatzeko Eusko Jaurlaritzak egindako eskaera, bai eta eremu gehiagotara edatzeko eskaera ere. Lehen legezkoa zena orain, legezkanpokoa baldin bada galera horiek konpentsatu beharko liratek, ezta? Bai, baina horrez aparte, hori esan gure dena da, zu bakarrik hosteleritza barruan eskatzen baduz hori, zertako balio dugu. Osea, supermerkatuetan, garraio publikoetan, estadioetan, horrez baduzu eskatzen, zer bakarrik COVID-a taberna barruetan dago. Ez deko zentzurik, ez da normala. Haiek egiten da bezleiak eta egin behar dugu, hostelerie, garbigailuan, denetai, polizie modure dena egin behar dugu geuk, eta hori ez da normala. Ez da normala. Eta gainera, nabaritu indela ez dura ezertako balio. Bai, bestalde, terrazen baimena jaso zenuten, eta horren ere lusatu egin dute hori. Horrek lagundu dizuete egin batean edo? Ez asko, ze behitu, adibidez Bilbon, ezin dugu terrazak gure duzun moduan euki. Bai, jarri alduguz mailak eta aulkiak kanpoan, baina egiten duen hotza edo uriagaz, jentea ezin da horre egon. Hemen badaki guzelako klima dekogun, orduan horretako egia esan da ez deuzko asko balio. Beitu, azaro osoa botasun euria botatzen. Abendua kriston hotza izan da, urtarria kriston hotza izan da. Orduan terrazak, nor jesartzen da hor. Ez inoezkoa da. Hori ez du laguntza ezeber mota. Igual udan bai, baina besterik ez. Baita, gainera neurriak etengabe joan dira aldatzen, ez da zuk tabernan nola ikusi duzu jendea? Bueno, batez be, segun zidainekoa, baina jendea beldurregaz. Horrez aparte, sartu diguten beldurra, hori nabaritu inda pilo, ez? Adineko jendea ja ez da eguneroko moduen portetan, ja etxean gehatzen da. Horrez aparte, hori gertatzen den krisia leku guztietan jendea ez deko lehen zeukan dirurik, eta geuguna baitu gehienak. Segaitik, ze jendea ez da etatzen, jendea beldurra deko, jenteari esaten jako egunero,
telebiste guztietan, kontuz, orduan jende zeiten du, ez da, eta Gabonetan nabaritu inda pilo. Abendua izan da hotza, baina ez euritsua. Baina jentea ez da atera, jentea bere etxetan geratu inda. Eta zuke pertsonalki nola labur bilduko zenituzke azken 2 urte hauek? Oso gogorrak. Nik zorionez gure taberna familiekoa da, ez deko langileak. Baina langileak dauzkaten guztiok, hori ezin aguantatekoa. Jente asko geratu dalek bidean, gainera, gero pasaden maiatzan atara zeben beste laguntza batzuk, baina bakarrik zorrak euki eskero. Osea, zuk, zeneukan diru guztia aurreztuta edo familia laguntzegaz edo, saiatu zara dena ordaintzen egunean egoteko, eta egunean baldin bazinen, ezin dituen laguntzarik hartzen. Osea, ez da normala. Eta, bueno, aguantatzen gabiltz, baina txarto, ze, karo, ura gora doa, gero zer gertatu da argiarekin eta gasarekin eta erre guztiarekin. Gastu guztia gorantza doaz, bizitza gorantza doa, bizitzan kopuru gastuen. Eta, karo, guk adibiz auzo baten gau, zorrotzan, guk ezin dugu presioa gorantza gota, ze jenta gure moduen dau. Orduan txarto, nik aguantatzen dut, hori, ez deko gure langile, baina langileen dauzkete lagunek, horiek aguantatzeko, imaginatzen dut, aguantatzen da benak ondino, txartu ibiliko dira. Horrez aparte, deitzen dena ozio nocturno, pentseu, 2 urte lan egin barik, abezelan aguantatzen dabe. Bai, eta zuk esan bezala diru laguntzak ez dira nahikoak izan, ez da? Bueno, heldu ziren lehenengo 3.000 euro. Gero beste 3.000 euro. Baina, karo, pentsau 6.000 euro, oin dela urteta erdi egon ginen 6 hilabete sarratutek. Gero, beste hilabete bat, eta gero beste hilabete bat, gero eman euskune arrazoia epaiteak eta zabaldu genuen. Baina izan dira 8 hilabete terdi sarratutek. 6.000 euro eta lokairua ordaintzen bez. Eta horrez aparte bizimia zara. Bakoitze bere familia deko, bere gaztuak, bere gauzak, eta ezinezkoa da holan bizitzea. Eta, bueno, oin esan dabe beste laguntza batzuk etorriko direla, ez dakigu ondino zelan zehaztuko diren edo, egile den, baina nik hori gure desotan, ozio nocturnok, horiek bai daula txarto. 2 urte sarratutak hori oso gogorra da, oso gogorra da. Borrokan ibiltzarien prozesu guzti honetan gizartearen babesa ezinbestekoa izan da, ez da, hainbat ekimen, manifestazioak eta barra antolatu egin dituzue. Bai, hori nabaritugu pila, herria gurekin zegola. Baina, bueno, azkenien herria be ez du askorik zer egingo dugu. Gurekin egon da manifestaten penan, hor bai, baina, bueno, azkenean osasuna horren aurretik jartzen du jendia eta bebai ulertekoa da, ez? Jendea bai, tabernariekin aldoz dau, baina lehenengo haien osasuna eta netzekoen jendiaren roioa, eta bebai, karo, ez da bakarrik ostalaritza. Ostalaritzaren atzean badoz beste gremio asko, bebai holan damifikatua izango direnak. Eta hor badau jente pilo bebai, txarto ari dira pastan. Eta etorkizunera begiratzema baikorrak agertzen zarete, zer espero duzu, laster etorriko dira aldaketak? Onerako, espero dugu? Bueno, ni beti optimista izan naz, baina ez da, oin 6. hola, igual 7. etortzen da, beste batuk esaten dugu bukatuko dela ja, baina, bueno, optimista izan behar gara, ez? Guk batez be, auzoetan jentea oso ondo dugu esportetan, igual guk adibidez Bilbo erdian ez dakiz lan dauzen gauzak, ez? Baina auzoetan jendea oso ondo portetan ostalaritzagaz, eta hori ematen digu indarra, ez? Aurrera jarraitzeko eta, bueno, gure lan postuak mantentzeko, eta imaginatzen dugu hau gaur bihar edo etzi azkenan bukatu inbeharko dala, ez? Dino, neuk, espero dugu baiet, beti izan behar optimista. Eta amaitzeko zema pixat igual ostalarien aldetik edo, zer nolako mesua helaraziko zenioke bai instituzioei, bai herriari edo? Bueno, nik kaso nieke eman digula guk ostalari barruen antzegoela COVID-a. Eta nik esaten diet COVID-a leku guztietan dagoela, baina ostalariek ezin hobeto portatu gara. Garbitu dugu, mantendu dugu lokalak ondo, zaindu dugu jendea jesarrita gotea, egin dugu denetari, polizi modura behingo dugu. Eta jende esateko taberna barruan ziur dauzela, taberna ziurrak direla. Eta guztion artean denak
ondo portatzen bagara, hau horrela atarako dugula. Mezu horrekin geratzen gara, mila eskertzen gurekin tarteago egoteagatik. Zuei ahotsa emategatik. Eskerrik asko. Besarkada bat, agur. Agur. Eta orain Solazaldiari irekiko diogu tartea, baina bitartean tartetxo bat. Hortxe duzue Bastango arostegiaren aferaren inguruko bideotzoa ez mugitu eta orain arte. Deklarazioa ongi joan zen, ez dugu oraindik olako laburpen ofizialik egin, baina bai, egun bat lagun bertaratu ginei, babesa ematera, eta baita epaiketari aurre egingo diogu, herri bezala hasi ginen, talde handi bat bezala, eta hola segituko dugu. Azkenean, 6 pertsona horiek edo 5 pertsona izaten altziren, baita ni ere, beraz, denok elkarrekin egingo dugu aurrera bai. Guk epe motzean lortu dugu gure helburua, hau da, obrak etetea eta gehiago ez suntsitzea nahiko egin dute. Beraz, alde hortatik hori lortu dugu, gero argi geneukan ere bai eurek errepresioarekin joko zutela, orain duten bezala, eta ikusiko dugu, deklaratu dute, orain hemendik gutxira, edo ez dakigu zehazki noiz epaiketa izanen da. Argi dago guk behin eta berriz erran dugun bezala ez dugula atzerat egingo, berdin du zehatrako den epaiketa hortatik, guk berdin segituko dugu, eta beraz zaila da esatea zer egingo dugun. Orain hemen ez daude, gu alde hortatik kontent gaude, eta hola jarrai dezala, baina, momentuz orain euren urratsak segituko ditugu. Edozein gaia dela eta beti defendituko dugu erabakitzeko eskubide hori. Berdin du nun, ze azkenean herritarrek berak jakingo du zer den ona bere herriarentzat. Amaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera amaikari. Aukeran, amaika. Gabon berriro gaude gaurko Solazaldian, gaurkoan Nekane Gartziarekin, ondoetorri, eta Mikel Albarezekin, ondoetorri bebai. Eta lehenengo gaia jorratuko dugu. Izan ere, orain dela aste gutxi monopolia estrenatu zuten Bizkaiko uraren kudeaketa kontrolatzeko trama jorratzen duen lehen kazetaritza dokumentala. Ricardo Gamaza kazetariak zuzenduta Bilbao Bizkaia ur patzuergoak kuraren monopolioa sortzeko enpresa pribatuekin egindako eragiketen nondik norakoak kritikatzen ditu. Izan ere, horren inguruan aritu ginen Alex Marañonekin, Bizkaiko ur publikoaren ekidea entzun dezagun. Ricardo Gamaza oso kazetari ezaguna da, batez ere ingurumen gaietan eta oso aritua eta hainbat dokumental egin izan ditu. Eta azken aldian ari da batez ere uraren privatizaziorako Estatu espainolean ematen ari diren mugimendu ezberdinak aztertzen eta dokumental batzuen bidez hori azaleratzen eta sozializatzen, ez? Eta orduan, dokumental honetan tokatu zaigu Bizkaiari, bai? Bizkaian ere ur publikoa plataforma 2019an sortu genuen, batez ere eskatuta geundelako, gure herrialde honetan Bizkaian ura kudeatzen ari zen eragatik edo norabideagatik batez ere. Naiz eta titulartasun publikoko erakunde bat izan, Bilbao Bizkaia ur patzuergoak erakunde pribatu bezala ari da jokatzen, eta negozio berri honetan ura hainbat bazkiderekin egiten du lan.
Nik uste dut poztekoa dela, horrelako dokumentala kaleratzea, zegia da Euskal Herrian uraren kudaketaren inguruan ez dugula asko hitz egin eta ez dugula asko landu gai hau. Ez dakit goratzen zarete, baina orain dela urte bat, ateratzen berria esaten zuena, ez? Horrelako ondasun publikoak eta gainera apur bat materia oinarrizkoak boltsan kotizatzen zutela dagoeneko, Estatu Batuetan futuriblen merkatuan. Orduan, nik uste du dagoela horrelako arazo bat edo behintzat auzi bat, eta da horrelako ondasunak, komunak direnak, privatizatzen ari direla, geroz eta gehiago, eta gainera logika enpresarien azpian txertatzen ari direla. Euskal Herrian momentuz edo Bizkaia momentuz daukagun erakundea edo kontsortzioa publikoa da, titularitate publikoa dauka, eta hau azpimarratzeko da, estatuan 50% dagoeneko privatizatuta dago, baino ziur, eta Euskal Herria ez da, logika hauetatik kanpo geratzen, ziur horrelako prozesuak eman daitezkela, orduan fokoa hor jartzen nik uste dut positiboa dela beti ere. Bai, honi buruz iritzi gutxiz ezin izan dute hori dokumentala ikusi, baina nik behintzat pentsatzen dut oso garrantzitsua dela kasetaritza kritiko bat izatea, eta interes askorekin ikusiko dute dokumentala, gero hemen komentatzeko. Bai, eta herritarron kasuan kontutan hartu behar dugu ere guk geuk pareatzen dugun ondorioak, ez da? Batzutan ez gara horietaz kontziente, baina, klaro, hau pribatutasunera, privatizazioara joaten baldin bada edo, hori ondorioak guk pareatuko ditugu, ez da? Bai, eta privatizazioan edo zerbitzu publikoetan, betire privatizazioan inguruan hitz egiten duguna, nik uste dut bi afera daudela, ez? Alde batetik titulartasunaren eremua, hau da, norena da, apur bat ondasuna edo zerbitzua, eta esan dudan bezala, kasu honetan, Bilbao Bizkaiko Patzuergoa publikoa da, momentu honetan, udalez osatuta dago, ez? Komunitatea edo kontsortzioa osatzen duten udalez, baina titulartasuna zaratago badaukagu gestioa, eta gestioa privatizatu daiteke. Eta zuzen ere hori da Bilbao Bizkaiako Patzuergo horretan gertatu daitekena edo gertatzen ari dena, mantenimenduko eta bestelako lan batzuetako lanak momentu honetan subkontraten eskuetan daude. Eta gainera badago beste elementu bat, eta uste dut hori dela kritikatzen dutena dokumentalean, eta da, geroz eta kontsortzioa handiagoak, geroz eta kudaketa handiagoak edo makro kudaketak eman, orduan eta errazagoa izan daiteke privatizazioa zergatik, eta hau ez da bakarrik uran gertatzen, baizik eta beste eremu batzuetan gertatzen da, geroz eta eskala txikiagoan eman kudaketak edo politika publikoak edo gestio publikoak, orduan eta errazagoa da herritarren aldetik kontrolatzea jarduera politikoa eta jarduera publikoa, eta momentu honetan uste dut Bizkaian Karrantzan bakarrik dagoela, eta gero beste udalerri oso txiki batzuetan uraren kudaketa udalaren esku, beste guztia Bilbao Bizkaiko kontsortzioaren menpe dagoeneko gestioa subkontratatzen ari dena, eta esan dudan bezala, estatuko joeretara ere bideratuta egon daitekena edo ez gaude behintzat horretaz salbu. Ba, izan ere, zuk esan duzunaren arira, arazoa ez da bakarrik ekonomikoa, baizik eta kontrol politikoa ere jokoan dago. Izan ere, udalerriak Patzuergoarekin elkartzeak lehiak sortu ditu EAJak, kudeatutako udalen eta aurka agertu direnen artean, kasu honetan EH Bildu buru dela. Izan ere, atzoko magazinean berriz, Iratze Arriola, ea udalerriko alkatea izan genuen gonbidatu nagusi giza, eta horrela mintzatu egin zen. Bilbao Bizkaia kudeatzen du lurraldearen 80%, edo ia 80%, eta Bilbao Bizkaiak funtzionatzen du azpikontrata handien bidez, eta azpikontrata horriek ez dira enpresa txikiak, dira multinazional handiak, Suez, Acciona, hau da, beste leku batzuetan, uraren privatizazioetan kalte handiak egin dituzten entrepresak dira, eta horien esku dago kudeaketa neurri handi batean. Bizkaiko uraren kudeaketa privatizatu nahi duen taldeko kidea izatea leporatzen diete kargu publikoei, enpresei eta multinazional batzuei edo. Zuk esan bezala, honako errealitatea islatzen du, ezta? Bai, bueno, azkenean, mankomunitateari esker udaletxeak ez dute infrastrukturak txarrak eukitzen, baina ados nago egoera politikoa batzutan privatizazioarekin, baina kontrolpea ez dago
udaletxearen aldean. Orduan, pixkat balantza jarri behar da publikotasunaren alde, eta bai alda pribazitazioa bat egin, ze behintzat zoritzarrez ekonomikoki ezin da dana udaletxe batean mantenimendu egoitzak publikoak izan. Jende asko behar dute, oposaketa bat jartzeko trabak daude, tardun pixkat balantza, ez da txarra dana publiko-pribatuen arteko lana egitea. Nik uste zentzu horretan, arrazia daukazula ez, hau da, gestio publiko bat bermatzeak eskatzen ditu horrelako rekisito batzuk, edo behintzat neurri batzuk ez, kontratazio publikoa bermatzea, askoz eta tramitazio luzeago eskatzen dituena, eta bestelako gestio batzuk. Claro, hemen zein da arazoa? Hemen arazoa da, lehen kudeaketa hori guztia publikoa zela momentu honetan, ez da zirati pribatu izan, baizik eta privatizatu egin da. Eta Iratxek esan duen bezala, bai Bilbao Bizkaiko kontsortzioan, baina baita ere titulartasuna privatizatu duten bestelako ente publikoetan, estatuan, ez dira enpresa txikiak izan apur bat guraren negozioan sartu direnak, baizik eta enpresa handiak izan dira, eta hor FCC daukagu, Florentinoren enpresa daukagu, buru nagusietako bat bezala, dela gutxi Panamanko kanala, ez? Kanalaren birmoldaketa egitera sartu den enpresa berdina. Eta gero, nik dokumentala ez dut ikusi, baina bai irakurri dut apur bat, horren dela aste batzuk horren inguruan, kritikatzen zuten, nahiz eta titulartasun publikoa izan Bilbao Bizkaiko patzuergoak, Bilbao Bizkaiko patzuergoak gestioaz aparte, enpresa bat bezala funtzionatu duela bestelako afera batzuetan. Eta hor adibide bezala txertatzen zuten, Ego Ameriketan izandako presentzia hor, Iberdrola eta bestelako enpresa baten eskutik, Buenos Aires eta inguru horretan zeuden enpresa publikoen privatizazioa gauzatu zuten hemengo enpresa publiko baten bitartez. Orduan, claro, zure titulartasuna, zure entitate juridikoa publikoa dena, baina zure praktikak horrelakoak direnean, ez dut esaten enpresa pribatu bat bihurtzen zarenik, baina bai enpresa pribatu bat izateko arriskua areagotzen dela, kudeaketa logika edo filosofia hori izaten dela. Orduan, dokumentala ikusi beharko dugu eta ikusi beharko dugu ere, hemendik aurreako pausoak zeintzuk izaten diren zentzu horretan. Hor dago gakoa, ez da, dokumentalari esker, honako afera edo arazo barkatu hau azeleratu eginda, baina zer gertatuko da, aldaketak egongo dira, honi esker? Nik uste dut, orain egin da publiko hau Bizkaia maila, baina orain arteko gatazka nagusia kokatu da zegoen Busturialdean. Busturialdean zegoen batzorgo propio bat, eta hor Iratxe Arriola izan zen precisamente batzorgo horretako buru, eako alkatea izan zelako eta delako gaur egun ere. Orduan gatazka hor bai egon zela eskualdean txertatua, baina orain momentu honetan Bizkaiara salto egin du apur bat eztabaida publiko honek, eta nik uste gauzak atladatuko direla, beti ere, bai boten instituzioa segun eta dan horren eskuetan dagoen, baina baita ere, eta lehen esan dut, Euskal Herrian eztabaida gutxi eman dugula, gai honen inguruan, beti ere, iritzi publikoa sentsibilizatuta baldin badago. De hecho, esango nuke, Euskal Herrian gehiago eztabaidatu dugula, kanpoko ur gatazken inguruan, orain gogoratzen naiz, eta Jose Guraren trasbasearen inguruan, edo bestelako trasbaseen inguruan, hemengo gatazken inguruan, baina orduan iritzi publikoak sentsibilitate bat badu edo beste bat badu horren arabera aldatuko dira gauzak edo ez. Nekane horren inguruen... Bai, guztiz adoz berarekin, azkenean beti hitz egiten dutugu Madrile buruz eta gure herrialde buruz batzutan iaz da hitz egiten eta oso interesgarria izango da dokumentala ikustea. Osondo, bigarren gai bat jorratuko dugu, guztiz aldatuko dugu gaiaz. Aurreko asteazkenean Ibaizabalen ihotz bat aurkitu zuten, jakinarazi dutenez Mohamed El Batxir, jatorri Argeliarreko 17 urteko gaztearena. Arratiako Harrera Sareak eta Galdakaoko Elkarlaguntza Sareak baieztatu dute adin txikikoa Bizkaiko Foru Aldundiaren ardurapean zegoela eta gaztearen heriotzak medioetan izandako trataera salatu dute. Ikusiko dugu informazioa jarraian.
Meden eriotzaren berri agertu zanean, medioetan, beste kasu askotan egiten den bezala eta mena kolektiboarekin egiten den bezala, deshumanizatu egin zen, hau da, gizartasunak inuen jakon, eta esan ez bere izenik agertzen, eta aldez aurretik hitzak egiten ziren bere eriotzaren apurret justifikatuz, ez? Eta hori izan zen lehenengo gauza, izan zen pertsona hildako gazte honi izena emon, izen bat ipini, eta herri mugimendu bezala, duintasuna itzuli, ez? Hildako pertsona bat. Alde batetik gazte hau desagertute goala hildagertu baino lehen, eta horren barri ez geneukan. Gero agertzen da hilda, eta 4 egunetara, agertzen da medietan, hildagertu den gazte bat ala. Eta albiste bardinean, lapurretan ebilela, adintzikiko bat zala, erdi ulertzen zen, migrante edo mena ez izena horregaz ezagutzen dugun gazte bat zala. Kolektiboa ja berez oso kriminalizatuta dago jendartean, eta medioek hori elikatu dutela uste dugu, ez? Uste dugu zintzoena edo egin behar zena zen, herriko gazte bat ezagertzen den momentuet, medioetan urten egiten da, herriko gazte bat ezagertu dela, eta hil agertzen den momentuen hil dela, eta min horren barri emoten da, ez? Ez atzaki bat emon, segaitik mutiko hori aldan hil eta bilerrotan azaldu, ez? Medioetan. Hori iruditu jakun oso bortitza, eta horri zitu ziren gure alarma danak. Bi gauza, ez? Da, gaiz komentatzen denbora guztien, alde batetik gazte hauen kriminalizazioa, bai euren azalaren koloreagatik eta bai euren jatorriagatik, ez? Eta beste alde batetik, zelan kasunetan Bizkaiko Foru Aldundiak ez dauela azalpenik eman gura, ez? Eta galitzen gai segaetik, eta baita ere, gau horretan edo gertakizunak gozan egun horretan, ze pasau zan, ez? Eta segaetik horren beste denbora gauzak agertu arte. Horrek danak gure gizartearen, jendartearen realitate bat erantzuten dio, ez? Eta hori bebai gure ginen salatu. Zein hausnarketa edo egingo zenukete horren inguruan, migrazio politiken ondorio bat da, ezta? Bai, noski. Ikusten dugu, ikusi dugu Galdakaon, baina bebai, Irunen bebai ikusten da ia astero edo hilero, egoera tamalgarria, ze gainera zoritzarrez gizarte individualista honetan, ikusten dugu albistetan gai gaineo buruz hitz egiten, baina ez da esaten ez da bere izena, nor zen, zer bilatzen zuen, eta oso tamalgarria da hori. Nola norbaitek etortzen da hemen bere bizitza hobetzera, eta hiltzen da eta ez da zer gertatzen. Nik uste dut badela, migrazioaren afera badela, munduko gizarteak 21. mendean duen erronkarik potolonetako bat, eta horrek ez du esan nahi migrazioak 21. mendean hasi direni, baiz eta gizarteriaren historia guztian zehar ditugu migrazioak, baino bizigaren sistemaren gatik eta bizigaren egoeraren gatik, are eta bortitzagoak eta krudelagoak gertatzen dira, ematen dira horrelako kasuetan. Nekanek esan duen bezala, azkeneko egunetan eta azkeneko asteetan izan ditugu horrelako gertakari ezberdinak migranteekin erlazionaturik. Igual izaera ezberdinak izan dituztenak, baino jatorri berdina, eta da apur bat hori ez. Ikusezinak direla gizarte honentzat eta apur bat sistema ekonomikoarentzat, ze badirudi pertsona bat hiltzen dela bidasoan edo zornotzan, baino horrek ondori horik ez duela, ez gizartean, ez bestelako aferetan. Eta hemen badago gauza bat nahiko argigarria dena, eta da, ertzaintzak esan du ikerketa abiatu duela, eta horretan dabil, baino badago nolabaiteko kontraesan bat, bi bertsioen artean, alde batetik Bizkaiko Foru Aldundiak esan zuen tutelarik ez zeukala, baino vigilantzian zegoela, ze gaztea erregistratu zen Foru Aldundiaren aurrean, eta Arregasareko kideek diote Foru Aldundiak tutela hori zuela adin txikikoa zelako eta horretara derrigortuta dagoelako. Orduan, eriotzaz aparte edo gertara konkretu horretaz aparte, ertzaintzak argitzen dituen gertakarietatik aratago ere, hor ikusi beharko da zein zen pertsona honen edo gazte honen egoera administratibo eta juridikoa, ze horrek nik uste dut ondorio politiko batzuk edo administratibo batzuk ekarri ditzakeela.
Bai, izan ere Bizkaiko Foru Aldundiak ez du bere gain hartu nahi edo erantzukizunik. Indarkeria instituzionaltzat jo dezakegu honako hau? Ez dut uste agian horrela denik. Bai daukaguna dela protokolo agian txarrak edo erantzun txarrak, eta, nik uste gizarte zerbitzunak daukagula, baina honek ez du esan nahi autokritika egin behar ez denik, bai. Autokritika egin behar da, protokoloak hobetu beharko dira, ze behintzat hau gertatu da, eta autokritika eta pentsatu behar dugu danok, zergatik gertatzen dira gauza hauek, eta gainera, gero bebai albisteetan esaten pertsona honek, klaro, lapur bat zela, eta, lapurtzen bat zegoen, muerto el perro se acabó la rabia, esaten den bezala, ez pertsona bat da, ez da bakarrik datu bat. Nik violentzia instituzionala baino, uste dut bi violentzia daudela maila honetan, eta instituzio daukatela ardura bat, baino gizarteak ere baduela beste bat, eta argi eta garbi alde bat dago dimentsio simbolikoa, eta hor sartzen da apur bat ez, pertsona hauek ikusetzinak direla, inkluso kalifikatiboetan nola deitzen ditugun, mena deitzen ditugu, eta hori ere violentzia linguistikoa bezala definituko nuke, ze pertsona bat ez da abizen administratibo bat, pertsonek izena daukagu, pertsonek historia bat daukagu, eta bizitza bat daukagu, eta hor instituzioak ardura bat izan dezakete, baina, gizartean egon daiteken fasismo sozial horrek ere badauka beste ardura bat hori da, dimentsio simbolikoa eta dimentsio materiala azpimarratuko nuke dela, pertsona hauek beraien bizitza proiektua edo beraien eskubide sozialak bermatzeko dituzten zailtasunak, bai zerbitzu publikoen defizientzien ondorioz, bai enplegu politiken ondorioz, eta baita ere bestelako mekanismo batzuen ondorioz. Eta horren adibidez da, horrelako adin txikikoak 18 urtera arte diputazioaren tutelaren azpian daudela, zentro batzuetan, eta zentro horien inguruen ere hitz egin dezakegu luze eta zabal, baina 18 urte betetzen dituztenean, badoren nolaiteko programa batzuk intsertziorako, baina programa horiek ere nahiko zailtasun dituzte horrelako pertsonak, apur bat gizartean, ez dut esango integratzeko, baina gizartean ere beraien bizitza proiektua garatzeko, eta berriro diote, hori zati bat administrazioen edo botere publikoen errua da, baina beste erru nahiko handia du lan merkatuak eta bestelako entitate batzuk ere bai. Baina beste hori aldatzeko edo ze falta da hezkuntza, falta da informazioa, ze falta da hori guztia igual aldatu edo saiatzeko? Hezkuntza eta informazio gehiago. Ze azkenean hori, krisi garaian badakigu hori sartzen direla populisten esaten dutena, menak etortzen direla, lapurtzen dutela, inorez da bere herritik irten nahi duelako, ez. Irteten dira bere bizitza duin bat lortzeko. Eta hori horrela esan behar da. Ez dira fugitiboak edo lapurrak, ez pertsonak. Eta merezi dute beste oportunitate bat. Hor adibidez, nahiko kasu paradigmatikoa da, eta ja politika publikoetan sartuta, eta ez da bakarrik adin txikiko migrantei bideratutako neurri bat, baina ez dakit entzun duzuen Zumarragako adin txikikoen zentroa, adin txikikoak ezin dira espetxera sartu, baina baituzte horrelako zentro berezi batzuk, oso regimen itxia dutenak, eta berez reintegratzeko lehenengo pauso izan daitezkenak, baina nekez bilatzen dutenak edo habilitatzen dutenak horrelako marko bat. Orduan, uste dut ere, diskurtsoaren bitartez kriminalizatzen direla, baina hartzen diren neurrien bitartez ere, edo existitzen diren dispositibo ezberdinen bitartez, zailtasunak daudela horrelako pertsonak ere gure baitan egoteko eta beraien bizitza proiektua garatzeko. Diskurtso hoien arira, izan ere Enrique Maia Iruñeko alkateak, daturik gabe hartu zituen migratzaileak delituen igoeraren erruduntzat. Aldiz, Eduardo Sandosek, justizia eta migrazio politiketako barkatu kontseilariak honela erantzun zion. Noski, azken finean datu faltsuan oinarritutako hitzak dira eta ez dira bate hitza inozentiak. Diskurtso xenofobaren hitzak dira, azkenean nik uste dut Maiak egin dituela bere kalkulo elektoralak eta pentsatu egin du bere jendearentzat diskurso egokia izan daitekela, ez? Baina hori ezagutzen dugu, azken finean da, aulen aurkako diskurtso bat
eraikitzea nolabait etekin politikoak ateratzeko, eta hori morala da. Haulen kontrako diskurtso politikoa, herritarren sostengua ezinbestekoa da, ezta? Bai, azkenean zoritzarrez, hori, Iruñeko alkatea dago beste behin bere diskurtso politikoarekin, ja bi urte gutxi falta dira hauteskundeak izateko, eta berak badaki, bere agenda politikoa finkatzea, xenofoboa da, baina beri bosta sola, zoritzarrez jende asko bere diskurtsoarekin batera egiten du. Uste dut Iruñeko kasuan, okorez banago, EH Bilduk salatu zuela, batzudela informeak udaletxak eginak esaten zutena delituak ez zirela handitu, eta alkatearen datuak edo botatzen ari den diskurtsoa gezurra dela, eta intzutzen ere udaletxak egindako inkesten ondorioz. Hor udal hauteskundeak hemendik eta 2 urte eskasera ditugu, baina beste hauteskunde batzuetan ere ikusten ari da nola, ultraeskuinak markatzen dituen eztabaida markoak edo apuru bat marko politikoak, eta adibidez, Frantzian daukagu Zemur bezalako hautagai bat, ultraeskuinak kokatzen dena, Le Pen baina eskuinerago, eta beste deriba bat izan daiteke adibidez, Gaztela Leone makrogranjen inguruko afera guztia, ultraeskuinak markatzen dituenen horrelako markoak ikusten dira, nola funtzionatzen duen. Eta uste dut hor, indar progresistek, ez dakit, akats batekin dezaketela eta da, diskurtsoa edo afera politikoa da gatazka politikoa marko hien baitan ematea. Eta Euskal Herrian izan genuen, nahiko adibide polita eta nahiko adibide efektiboa, eta hori da garrantzitsuna efektiboa izan zela, eta da Marotok Gasteizen horrelako diskurtso bat artikulatu zuenean, nola diskurtso horretatik atera ziren, apuru bat erantzunak eta artikulazio politikoak eta beste kleabe batzuetan implementatu ziren horrelako diskurtsoak eta horrelako aliantza politikoak. Eta hor, baimendu zen, anistasun ideologiko politiko eta inkluso arrazilaren ondorioz, aldaketa politiko bat Gasteizko udaletxean. Orduan, Iruñan uste dut ere, maila, upeneren bitartez ari dela apuru bat marko hori eraiki nahian, eta ikusi beharko da ere oposizioko indarrek ez bakarrik politikoek, baizik eta sozialek ere nola egiten dioten iez marko politiko horri, baina marko politikoaren barruan disputa hori eman gabe, baizik eta disputa hori kanpoan eman da. Baina nor sortzen du edo nor keratzen dago marko hori? Politikak edo herriak, edo gizarteak? Politika egiten du herria. Politika markatzen du? Bai, politika azkenean esaten dute, politika dela gure gertaerak eta gure gizartearen espeju bat, baina nik uste aldrebes dela. Haiek egiten dute, moldatzen dute gure diskurtsoa, sartzen dute telebistetan, albisteetan, fokalitzatzen dute mesua, eta haiek moldatzen dute gizarteari, eta nik uste egin behar ditugula danok agian ez sartzea haien gatazkan. Muten jarri, ez eman minutuak telebistan, eta batzutan gauzak telebistetan agertzen ez badira, ez dira existitzen. Orduan, pixkat autokritika egin behar dugu danak, eta nik behintzat haiei mute eta tira, beste gaieri buruz hitz egitera. Nik uste disputa hori, hain zuzen ere lehen esaten nuena, gatazka badela. Hau da, batzuetan politikak markatzen ditu eta parlamentoak markatzen ditu eztabaida markoak, edo alkate batek, baina beste batzuetan herriak edo mugimendu sozialek edo bestelakoek markatu ditzakete eztabaida markoak, eta hor, agian beste parametro guzti ezberdin batzuetatik, baina lana reformaren inguruan ere, eske disputa hori ikusten ari gara, eta errepikatzen dute beste parametro batzuetatik batzuk esaten dute legeak parlamentuan egiten direla, eta alderdi politikoak direla legeak egiteko subjektu nagusiak, eta beste batzuk, kasu honetan patronalak eta sindikatu komisioen zendu objetek esaten dute, legeak eta lanaren inguruko legeak ez direla soilik parlamentuan egiten, baizik eta bestelako marko batzuetan egiten direla. Eta nik uspegi horren aldenago, lan erreformaren kasuan ez, ze azkenean erabili duten marko hori edo politikaz haratago doan marko hori elkarrizketa sozialen markoa da, momentu honetan enpresariek optatu dutena eta nolabaiteko neurri gorri bezala markatuta dutena. Baina politika mugatzea, parlamentuko joera batzuetara edo subjektu nagusia bakarrik alderdi politikoak izatera, nik uste dut oso arriskutsua dela.
eta hain zuzen ere, herritarro baditugu bestelako mekanismo batzuk horrelako joko politikoetan sartzeko, eta ez da soilik 4 urtez behin bozka bat ematea, baizik eta bestelako presio batzuk gabe. Zein da arazoa, politikatik aratago da zen marko diskurtsibo eta marko politiko horietan, beste batzuk indar askoz gehiago daukatela, eta dira lobbiak, botere ekonomikoak, botere mediatikoak, eta baina, herritarrok ere, kontziente izan margara ze botere ditugun, eta horiek erabili presionatzeko eta bestelako politika batzuk egiteko. Guztiz ados, baina nik uste zoritxarrez kokoteraino gauz, jendea bizkat dau beretxean oso nekatuta, iaz dute kesatzen, kesatzen dira, baina non, sare sozialetan, eta hori zertaz balio dauka. Azkenean pixkat dormidina edo eman dute jendeari, eta ez dago gatazka hori kaleetan, Euskal Herrian, ikusten da hori, ELA-LAB eta sindikatuak kaleraz irtetzen, baina beste lekuetan jendea dago, piztuta. Ez dago piztuta, itzalita daude. Zugurrekin adoz? Mendikanpo jendea... Ez dakit, goratzen nahi zena 2 urte, ateratzela deustu barometro bat esaten zuena, askotan esaten dugu, gazteak ez dute politikan parte hartzen, gazteak ez dute parte hartze politikoa bultzatzen, ez dute sustatzen, eta deustu barometro horrek goratzen nahi esaten zuela gazteek inoiz baino gehiago parte hartzen dutela politikan, eta inoiz baino gehiago ematen dutela euren iritzia. Zein da hor klabea da zein da afera, iritzia emateko eta parte hartzeko eta mobilizatzeko erak asko aldatu direla. Nik ez nuke gutxietxiko ere tuit bat jartzearen indarra, eta horrek ez du esan nahi tuita izan behar denik kale mobilizazioaren ordezkatzaile edo bestelako ordezkatzaile. Baina, uste dut, mobilizatzeko markoak eta formak ere asko aldatu dira, eta egia da agian Euskal Herrian. Horrelako mugimendu sozial edo asoziatibo handiagoa daukagula, baina estatuko beste eremu batzuetan uste dut ere, horrelako presio elementuak ere ematen ari direla. Agian klabe reakzionarioetan, ze guztiok ikusi dugu Lorcan gertatu den azkeneko egun hauetan, baina ematen dira, orduan hor dago joko politiko azkenean, ez? Nork definitzen dituen markoak eta marko horien barruan nola ematen diren gatazka politikoak. Hirugarren gaia jorratuko dugu, Zaldibarko zabortegiak itzita behar zuela ondorioztatu dute perituek. Luizia, zergatik gertatu zen argitu dute Espainiako gobernuko CEDEX esperimentu zentroko peritu txostenean horrek. Agarian utzi ditu kudeaketan egindako akatzak eta kontrolik eza. Horren inguruan aritu ginen atzokoan, Janire Lazkanorekin, Zaldibar argitu plataformako kidearekin. Erantzukizuna berterrezek linena dala, jakinekoa da, bera dalako guztiatzen daben enpresa arduraduna. Baina baitxa arduratzen gaitu publikoki, kontrol publiko falta, eta hori txosten horretan agerikoa izan da, eta posten gaitu behintzat, entidade, esan dizagun hola independiente batek, txosten baten gauza honek hain argi jaso izanak. Aipatu bezala horrengo astean otsaiak 6an izan ere, Zaldibar kondomendiaren 2. urte horrena izango da. Momentuz erantzukizunik eza egon da. Orain arte hitz egiten genuen, marko diskurtsuak no markatzen zituen eta hori horretaz guztiaz. Eta uste dut hor, adibidez, eta orain buratu zaitez, Zaldibar argituren hasierako lema ikusita, oso adibide argigarria dela ikusteko nola definitzen diren zuzen ere markoak eta nola ematen diren bataia politikoak hor. Zaldibar argituk hasieratik lema botazion euskal iritzi publikoari da zen langileak, osasuna eta erantzukintzunak. 3 elementu horiek jartzen zituen mahai gainean, eztabaida politikoa emateko eta mobilizazio markoak definitzeko. Eta hain zuzen ere 2 urteren bueltan, oraindik ere horren inguruan hitz egiten gaur. Langileen aferan ikusi genuen, langile bat oraindik lurpean dagoen, bere gorpua ez dugun aurkitu, eta ikusi genuen ere, enpresariak iritsi ziren akordio batera familiarekin, hain zuzen ere ekiditeko balizko kartzela zigorrak. Osasunaren aferan ikusten ari gara nola zabortegien inguruko eztabaida pilpilean dagoen, hor Bergarako zabortegia izan dugu azkeneko adibide bezala, eta inkluso esango nuke Tapia legeak ere erantzuten diola logika horri, zabortegiak eta bestelako proiektu estrategikoak kokatzeko beharrari, Eusko Jaurlaritzaren beharrari. Eta azkeneko kapituloa, mahai gainen daukagun azkeneko kapituloa da, erantzukizunen kapituloa. Orduan, esango nuke Zaldibar argituk hasieratik asmatu duela eztabaida politikoa kokatzen eta ikusten zeintzuk ziren elementu klabeak Zaldibarreko afera guztian.
Bai, ni pizkat harrituta geratu naiz ez, orain CEDES ateratu du hori informe bat. Zergatik daude erakunde publiko asko, gero ikuskapen egokiak egiten baldin ez badute. Azkenean bai, badaude erakunde asko hau begiratzen, baina noiz begiratute. Orain zertarako, orain bai, ikerketa sakon bat egin behar da, legearen pisu guztia erori behar dira gauza txartu egin dutenei, baina prebentzioa egin behar da, bai. Prebentzioa, ze azkenean orain jakitea txartu egin zirela gauzak, eta zergatik ez ziren momentu horietan gauzak konpondu edo kendu ezin duzula horrela egin, zabortegi hau eitziko dugu. Eta pixkat hori harrituta geratu nahi, CEDES non egon zan 2-3 urte pasau, ez dakit. Baina bebai gizarte arloan hondakinen kudeaketa zoritzarrez hau gai honi buruz sartu da gaia maietan, etxeetan, eta birplanteatu beharko dugu nola kudeatzen dira gure hondakinak. Bai, birplanteatu beharko dugu, eta ez da bakarrik instituzioen arduratz, enpresak ere, ari gara hitz egiten momentu honetan, hondakin industriaren inguruan, etxeko hondakina bestelako afera badira, eta bere garaian Gipuzkoan asko hitz egin zuten horren inguruan. Baina, hondakin industriaren inguruan ere, enpresek ere badute zer esana, eta kudaketa horretan badute zer esana. Non egon zen CEDES, ez dakit non egon zen, baina eske CEDESek ez ditu ardurak eta kompetentziak Zaldibarko zabortegia aztertzeko eta ikuskatzeko. Hor, kompetentziak zituen Eusko Jaurlaritza izan zen. Eta Eusko Jaurlaritzak 2000 urtean, Josuno Jon Imaz zenean sailburu, esan zuen horrelako proiektu estrategikoak eta horrelako nolabaiteko ekipamendu industrialak ikuskatzeko boterea lehunduko zuela edo malgutuko zuela. Eta hori izan da zuzen ere horren ondorio. Hau da, ikuskatzaileak egon direla, ikuskapenak ere egon direla, baino gutxiago, errekurtso gutxiagorekin, eta horiek eta informeak betetzeko nolabaiteko dispositiboak edo errekurtsoak ere gutxiago izan direla. Eta hor CEDESeko informeak ere, eta berriak kaleratutako informazioen arabera oso argi esaten zuen. Peritoak esan du, hondamendia gertatu zen edo istripua gertatu zen egunean zabortegi horrek itxita egon behar zuela. Eta zabortegi horrek itxita egon behar zuela, hain zuzen ere, segurtasunerako arrisku bat zelako. Eta horren ardura enpresak dauka, bai, zabortegia gaizki kudeatzeagatik, baina zabortegia itxi behar duena ez da enpresa, zabortegia itxi behar duena botere publikoak dira. Esaten hor ezin direla jarduera ekonomikoak eman, eta ezin direla zaborrak kudeatu hain zuzen ere, gertatu zena, gertatu zitekeelako hain zuzen ere. Eta amaitzeko apunte bat bakoitzak, zuen ustez, horrelako kasu batek, eredu batek, etorkizunera begira, gauzak aldatzea lortu edo lagundu dezake? Bai, zoritzarrez bai, zoritzarrez esaten duze, klaro, 2 pertsona hil ziren, baina bai, nik uste aldatu beharko direla eta aldatzen ari direla, baina orain pauso asko geratzen dira. Zu baikorra gartzen zara. Bai, ni beti positiboan az, bai. Nik horatzen izan dela aste batzuk galdera horrein egin zenuela, eta baiet esan nuela. Horrelako gatazka handietan, uste dut Europar Batasuna nahiko modu efektiboan sartzen dela, beste gauza batzuetan argi dago ez, baina horrelako kasu batzuetan bai. Eta gainera, aldaketa klimatikoarekin lotutako politikak direnez, eta industriarekin lotutako politikak direnez, uste dut hor, aurre pausu batzuk eman daitezkela, baina beti ere, herritarren eta politikaren arteko gatazka hori eman beharko da aurre pausuak egiteko. Oso ondo ikuti, oraino gaurko Zaldian mila esker beste behin gurekin egoteagatik. Eskerrik asko. Eta zuek gogoratu, bihar hemen egongo garela berriro, gaueko 9:00 laurden guztitan, eguneko edo asteko edo hilabeteko gakoak aztertzeko. Mila esker, Gabon.